hautsa denboran zehar bilakatu zen bizigai, materiaren ordenamenduz noizbait ginen handik ernai, eta gorrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe. Lanaren bidez goaz aurrera, kate horretan denok batera, lurrari loturik gaude. Gizakiak du ingurune bat, menperatzeko premia, borroka gortan bizi da eta hori du bere egia. Ekintagekin bilatzen ditu, saiatze gortan ezin gelditu, arauak eta argiak, bide berriak noizbait aurkitu, bizilegeak noizbait erditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak sakon errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sartuz, ikazioa legetzat hartuz, beti aurrera joaitea. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, heriotzaren ukazioan diren aldaska gazteak, beren aukeren jabe geraikiz, ta gerortzean berriro jeikiz, ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indartan argiz, gure amentsa arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak, eta ametsa bilakaturik egiaren antzidurik, herri zar batek bide berritik ekingo dio urduri. Guzien lana, guzien esko, jasoko dugu zuzen ta prestu, gure bizitzen edergai. Diru zakarra bihotzik ez du, lotuko dugu gogorta gestu, az ez dedin gizonen gain,